18 bertsolari eta 8 bilete, ala nahi genuke baina ez daude oso merke, loteria gaur hasten da garailen hortzuk ete. Tani sosketatik kanpo baina burua tente, egun batean edo zer gauza gertaliteke, ta beraz aldez aurretik inelarik ez bete, ta beraz aldez aurretik inelarik ez bete. Arrastion Durango, hau da ikusmira, txapelketa dan plaza dator tronperrira, gaur artean ertzetik egonaz begira, alandabe kontuak asko aldatzen dira, plaza beti da plaza, egia hori da, alandabe kontuak asko aldatzen dira, mugitzean plazaren ertzetik erdira. Plaza da aurten gure lema ta hitz klabe, plaza delako bertso munduko zutabe, ia jarduten garen gaur honenen pare, ideiek urrutira egin gabe alde, ia jarduten garen gaur honenen pare, txapelketa plaza bat dela ahaztu gabe. Domeka bata zeru goibela, zeiten da olakoatan, telebistaren aurrean lasai, edo zinera patxadan. Gure hau western bat izan leike, igon gara banan, hori horrela ba, ta hemen behintzat, eskabizpada espadan, ia domeka arratzaldeko, film bat baino bea da. Durangon zezen plaza bat, jartzen zan lehen jaietan, hain zuzen be areto hau, gaurdan lekuan bertan, tan niri torero zena, sartu jata benetan, muleta eta espata harturik eskuetan, ailegau gurako neuke bekeratorietan, beraziaen aben gaur zezenak arrapetan, beraziaen aben gaur zezenak arrapetan. Bueno ba, urte bi pasau dira, ta barriro hemenago, kanporaketei begira tranquil, egon ostean luzaro, kristalesko bola batek dino, txupau dauela Durango, alanda guzti daukadan dana, emon barikenaz joango.
zuzeneko txartela eskuratuko dabena, 555 puntugaz, onintza enbeita!